Agurtardi ikasle agurgarri hoiek, bideo hau egitea pentsatu dut, hain zuzen, klasera etorri ez zirenentzat, hain zuzen, jakin dezaten zehazki nola egiten den blog sisteman posteatzeko, sarrerak editatzeko, egiteko, esate baterako testuak, argazkiak eta bar, ipini ahal izateko. Horretarako, dakizuen bezala, erabiliko dugun sistema blogerrena da, alegia Googleena, eta bi orrialdeak, bi guneak erabiliko ditugunak, badakizuen Nafarberri eta Infobricks direla. Guztitara 12 post egin behar dira, taldeak eginda daude, eta beraz talde bakoitzak badaki zer egin behar duen. Eta lehenengo eta behin esan dezagun, komeni dela navegatzailean betile batzuk edo leio batzuk, askoso beto betileak baldin badira, hemen ikusten duzuen bezala, hemen Infobricks, hemen Nafarberri, eta gero beste betile batean blogger.com, hemen ikusten dugu blogger.com, hor agertzen dela hain zuzen, editatzeko sistema, konfigurazioa eta zera. Orduan, sarrerak egiteko, badakizue, hemen sarrera berri bat, edo nueva entrada, klik egiten duzue, eta automatikoki agertzen da sarrerak egiteko hor idazteko. Zerbait idatziko dut, hemen titulua, importantea da, hemen titulua idazten da, eta gero hemen testua. Baina hemen testua idazteko momentuan ezin duzuena egin da hain zuzen Wordretik edo Writetik edo horrelako testu prozesatzaile batetik zuzenean eraman ona. Hau da, egin itsatsi. Horretarako bi aukera dituzue. Itsatsi formaturik gabe, hemen ikusten duzuen aukera, hau da, sagua erabiltzen dugu, eskuineko botoia, eta pegar sin formato. Hori da, aukera bat, eta beste aukera bat, zera da, bagoaz, ohar bloka ikur dezagun, hemen Linuxen hementxe dago, testuak editatzeko aplikazio simplea, Windowsen gauza bera da, baina bloka deitzen da. Hor idazten duzue testua, demagun, hartuko dut bat, edo zein testu, esate baterako, hauxe, testu bat, honelako bat, ebaki, zuek ikusteko, eta orain hemen idatzi egiten dugu. Hau da, HTML-etik denak kendu dugu, hau da, koderik ez dauka, etiketarik ez dauka, alegia, azpiko koderik ez, eta hortaz orain bai, ja hemen gaudelarik hartu aldugu hau, kopiatu, eta eraman dezakegu sarrera honetara, eta itsatsi edo itsatsi formaturik gabe. Nahi duzuen bezala, zeia kendu diogu bestea. Orduan hemen ikusten duzue, aukera hori dagoela, eta holantxe ipintzen da, hain zuzen, testu bat. Orain argazkia, demagun argazkiak normalean, edo zein tokitan joan daitezke, batzutan segurazki ipiniko duzue hasieran, beste batzutan erdian, hemen bezala, eta beste batzutan amaieran, hemen. Hemen daukazue, hain zuzen, irudiak sartzeko, txertatzeko aukera. Kasu honetan, eta egokiena zein den, ordenagailutik, norberaren ordenagailutik igotzea. Beraz, hori abiarazten dugu, hemen aztertu edo begiratu, klik, examinar agertzen da, gaztelaniaz, eta bilatzen dugu argazki bat, demagun hause
Pexelen zegoen argazkia, Pexeletik hartutakoa, deskargatu eta gero hemen daukagu. Pexel, badira beste webgune batzuk, Pixabay, Pexels, Wikimedia eta bar, Archive ere bai, nola ez, baina gaur egun adimen artifizialaren bidez erraz lortu aldira argazkiak gure testuekin batera jartzeko hemen egin dugun bezala. Besterik ez dugu esango, hemen ikusten dugu ja argazkia, eta gero klik egiten badugu, eskuineko zerarekin, partearekin, hain zuzen, hor sakatu eta añadir testo. Eta hor testua egilea ipini behar da, hau da norena den argazkia, kasu honetan demagun Lisa delako batek bidali duela, ipintzen dugu Lisa, eta gero nondik hartu dugun pexel.com holan ja oso ondo egongo litzateke. Beraz, orain etiketa jarri behar dugu, hemen eskuinaldean, goiko partean etiketa jarri behar da, kasu honetan KSP, etiketa KSP, eta gero hemen publikatzeko data dago eta beste gauza batzuk aldatzeko, ezta? Baina beste alde batetik, goikaldean ere badaukazue aldez aurretiko ikustaldia, bista previa izenekoa, eta gordetzeko aukera publikatu gabe, alegia. Beraz, klik egiten badugu hemen gorde egiten dugu, eta segituko dugu beste egun batean lantzen post edo sarrera hau, ezta? Eta orain, ikus dezagun, idazten ari naiz, nola txertatu bideo bat. Ikusiko dugu, idazten dugu testutxo bat zuzenean, eta orain bideoa demagun hemen testu horren ostean txertatu nahi dugula bideo bat. Horretarako aukerak batzuk dira, nola ez, YouTubera goaz, youtube.com/Gorka Palacio, eta nire bideoren bat hartuko dugu sartzeko. Demagun hau, zenbakiak frantsesez izeneko. Bideo hau, apuntatzen dugu non dagoen, klik egiten dugu, kopiatu, eta orain bagoaz itzultzen gara honetara, eta hor jartzen dugu kursorea, orain esaten dugu bideoa txertatu nahi dugula, YouTubetik, bideoak YouTubetik edo beste bideotegi batetik ipintzen baditugu hobeto. Beraz, hor idazten dugu URL-a, hortxe dago, eta klik egiten dugu, da automatikoki agertuko da. Beraz, URL-arekin txertatu aldugu bideoa, orain txertatu, eta horren erraz, orain handitu egin behar da, apur bat, ze normalean nahiko txiki geratzen da, handitu egiten dugu, eta lantxe daukagu ja bideoa txertatuta post horretan. Gogoratu, hemen esan dugula gorde, edo publikatu. Behin ikusi eta gero ez dagoela errakuntzarik testuan eta argazkiak ondo ipinita daudela eta lizentzia eta dana errespetatuta, besterik ez duzu egin behar, publikatu, eta etiketan kontua ere kontutan hartu, esan nahi dut etiketatzeko gogoan eduki, hemen Nafarberrin ipinitako gauzak. Eta Nafarberrin ere kontsultatu aldugu taldeak nola dauden eginda. Eguraldia eta herriak, nazioartea, kultura eta historia, gero Nafarroaren lurraldeak, ekonomia, kirola, kazetaritza, sare sozialak eta liburuak, iritziak, memeak, hor
dago nolabait banatuta lan guztia taldeka egingo duzuen lana. Eta Infobrixen ere noizean behin sartu alduzue artikuluren bat, eta kontutan hartu, herriak goikaldean agertzen direla, zehazki Txina, India, Ego Afrika, Egipto, Etiopia, Rusia eta bar, eta etiketatzeko ere epine behar duzue zein den herria edo ondo ikusten duzuen etiketa hain zuzen ere. Hortaz, gogoratu Nafarberri betile batean, beste batean Infobrix, eta beste batean hemen ikusten duguna, hain zuzen blogger. Ze bloggerren gero hemen agertzen dira, hain zuzen postak. Kasu honetan, hemen daukazue nire posta, eta zuek ere badaukazue Nafarberri idazteko. Beste alde batetik esan nahi dizuet palazio.org-en hor segituko dudala ipintzen postak, asignatura honi dagozkionak eta beste zuentzat interesgarriak izan daitezken esate baterako adimen artifizialeko artikuluak eta bar, eta horren inguruan izango da dana. Besterik ez, eskerrik asko zuen arretagatik eta beste bideo bat ikusi arte izan ongi guziok.